Bueno, Ainara, intxaur saltxa moderno bat prestatuko dugula esan didazu lehen, ezta? Oso modernoa izango da? Modernoa ez. Tradizionala, baina osagai desberdin batekin. Ze osagai ezberdinarekin? Esne vegetalarekin ingo dugu. Arrozaren esnea. Arrozaren esnea. Gluten gabe iten dute nik gauza guztiak, baina saiatzen naiz pertsona guztiei aukera bat ematen. Ze pasatzen da, jente asko intolerantea dago, aukera bat ematen diet, esne gabe egiten dituten produktu guztiak eurak ere posible izateko dastatzeko. Beraz, ni iruditze balma zaizu, ja, esnea botatzen jungo naiz. Bai. Pixkanaka, eta honek ez dauka bate misterioik, ez da? Osagai guztiak bota honea barrura, nahastu, eta listo. Limoiaren azala zatitu. Hori da, ni intxaurrak zatitzen joango naiz bitartean. Irrikan gozoak egiten dituzue, baina ze produktu mota egiten dituzue? Bueno, famatuenak dia irrikak. Roskilla bezalako irrikak, baina barazkiekin eginda. Kalabaza, boniatoarenak, asenarioa, desberdin. Eta hori postre moduan. Bai. Eta gabonetan gaudela orain, gabonetarako ze produktu berezi egiten dituzue? Erregerroskoiak, eta erregerroskoiak esnagainarekin betetzen ditute, eta gero beste batzuk kremarekin. Kremak adibidez ez dauka laktosarik, orduan, bientzat aukera hori. Eta erroskoaz gain, produktu gehiago, zemendikan ikusi dute turroien bat badaukazula, gaietak ere, zer gehiago egiten dituzue? Turroiak, adibidez hau natarena da, eta bestea praline, eta polboroiak. Polboroiak dia veganoak, ez dauke zarrautzarik eta esnarik, eta glutenik, ez da? Eta bai txokolatezkoak eta almendraskoak. Jendeai gehien gustatzen zaion produktua zein da? Polboroiak dia izarrak. Ba, iruditze balma zaizu, hau utziko dugu ja amaitzen, eta konpotarekin hasiko gara. Primera. Hasiko gara sagarra zuritzen eta gauza prestatzen. Beraz, sagar konpota egiteko zer egin behar dugu? Zuritu sagarrak hori seguru, baina zer gehiago. Eta gero, botako diogu ur pixkat, limoizukua, maspasak, kanela eta intxaur batzuk. Nei hemen azukrea falta zait. Azukrea ez dia, zerbait gozoa, ez? Bai, nik azukrea gabe egiten ditut. Sagarrak dulzeak dia, eta gero goxotasun hori emateko maspasak botako ditugu. Amonataz hitzein didazu, Gabonetan, berarekin pasatzen zen dituen orduak eta egunak, bai. Nola izaten ziren egun horiek? Zoriontsuak, ez? Ume guztiak nik uste dut Gabonarekin ametzetan ibiltzen diala, ez? Eta gu hori, hemen zuaitza mosten ginun, montatu, eta bueno, gero itxaroten, 24 gauean, olentzero, etorriko, eta... Etortzen zen, ez da? Bai. Gogoratzen duzu oparirik politxena? Jo, adibidez, bizikleta oparitu zidatenean, izan zen, zoragarria. Eta txarrena, opari txarrena, igual ikatza edo, bai, ekarrez zen. Hori zertan gaizki portatzen zinalako? Bueno, pixkat buiurri nintzen. Bai, ez da? Eta, gizu. Bueno, eta Gabonetan asko juntatzen zinaten, asko biltzen zinaten? Bai, 25 sortik, bai. Familia guztia. Bai, hori da. Eta menuan zer ezin zuen falta? Bueno, menuan ezin da falta, arrain sopa, postrea, konpota eta intxaur saltza hori ezin da falta. Vale. Eta gero turroiak eta polboroiak. Bueno, ni ikusten duzun bezala, nila osagai guztiak pixkanaka botatzen joango naiz. Poliki piztuko dugu, eta konpota egiten hasiko gara. Eta limoia zukoa ere, hementxe botako dugu. Hori da, ezin zaigu ahaztu, arrazoi. Pixka bat botako dugu hemen. Hori da. Zenba denbora utziko dugu zuan? Poliki, ordu erditxo bat, 20 minutu, ordu erdi, segun zuaren arabera, baina... Vale, itxaronen barko dugu. Earki gelditu zaigu, Bai, kriston itxurakin. Oso ondo. Gainera, lehen egin dugun intxaur saltxa, platerean prest, eta orain bakarrik gelditzen zaigu... Hori, konpota. Konpota. Zek, afaldu eta gero, normalean kartetan jokatzen duzu edo, karaokea egiten zu edo, nola ospatzen duzu? Kartetan jolasten dugu, eta baita bingoar ere. Eta kartetan zertan jokatzen duzu? Briskan. Bueno, baina orain momentu goberena iritsi da, ezta? Dastatzearena. Venga, ni hasiko naiz intxaur saltxatik pixka bat, hartuko dut, eta sagar zatitxo bat. Ederki, itxura ederra. Bueno, urte berri on, eta badakizu nola esaten duen. Dagoenean, bonbon.